Hori da bereziki orain daukagun zera, dramanik larriena. Hilabete bukaerara iristen ez diren familiak batez ere langabezian daudelako edo langabezia ja bukatu zaiela, langabezia ordaintzen dutela. Horregatik lehentasuna izan behar da aliketa lehen enplegua sortzea eta horretara bideratuta ari dira nik uste dut politika guztiek. Hori dira hasieratik gogoratzen baldin bazarete Rajoyk egin zuen lehendabiziko erreforma erreforma laborala izan zen helburu bakar batekin, enplegua sortzeko helburuarekin. Eta egia da oraindik ez dela enplegua sortu, baina nik uste dut benetan erreforma horren ondorioak laister ikusiko direla.